Eta sarreran aurreratu dugun moduan, gaur Larraiz Trinkado dugu gurekin, Lules Lilasetik dator. Pasaren astean ezagutu genuelako Sanferminetako akusatuen sententzia, eta badakizue mobilizazio handiak eman zirela Iberiar Penintsulako hiriburu ezberdinetan, eta kolektiboak daukan iritzia azaltzeko etorri da Larraitz. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Bueno, ondo esan beharko, ez? Pixka bat asaldatuta gaude, eman den sententziarekin, baina borrokan jarraitzeko asmoarekin. Bueno, ez dakit beharrezkoa den orain telebista pizterakoan edo egunkari hartzerakoan agertzen da, badakigu, baina bai, azkenean sententzia eman dela eta izan dena da, ez da bortxaketa, baizik eta abusua esaten dute. Eta... Iritzen zaigu guztiz sinestezina, badago epaile bat horrek esan duena absoluzioaren alde zegoena, hori ja kasu aparte bat da guztiz, baina beste biak sinisten baldin badute neskak eman zuen errelatoa, guretzako ez da ulergarria abuso batean gelditzea, batez ere abusua eta bortxaketaren artean alde asko dagoelako urteen penaren inguruan ere ez, eta orduan esatute intimidazioan, eta azkenean zer ulertzen dugu intimidazio bezala, ez? Bosten artean toki batean itxita baldin bazaukate hori ez baldin bada nahikoa intimidazioa emakume batentzako tipoak zu baino bi aldiz indartsuagoak direnean eta adinez ere helduagoak direnean eta hori ez baldin bada intimidazioa, nik ez dakit, ez? Pixka bat nik uste dut horregatik atera dela gizartea modu honetan kalera jendeak ez duelako ulertzen hori abuso batean gelditzea, ez? Nik uste dut horregatik egon den erantzun soziala, ez Iruñan, ez Nafarroan, ez estatu mailan eta inkluso nazioartean ere nik esango nuke. Eta gainera gero mugikorra lapurtu egin ziotela. Bai, hori ja, esan dezakezu bestearen ondoren hori ja azkenean dezakezu, pero esto en vez de robo es sustracción, pekata minuta, ez? Esaten dezu bestea da nire ustez garrantzitsuagoa, ez? Esaten dut, baina hori zergaitik, froga... Hori da, esaten duzu, errelatoa dago, neska utzi duten bera bakarrik, bilusik, mugikorrak entzen diote, eta guzti hori ez da bortxaketa bat, ez dakit, ez? Nik uste dut argi eta garbi bortxaketa bat dela, eta kalean egon diren agerpenetan ere lelo nagusietako bat izan da, no es abuso, es violación, ez? Orduan, nik uste dut jendeak, gizarteak argi ikusten duela bortxaketa dela. Orduan, arazoa judikaturan dago, ez? Nola ulertzen dituzten gauzak eta nola dagoen agian kode penalean jarrita aldatu beharko da, edo baina argi dago gizartea aurretik dijoala, ez? Kasu honetan, sententzia justifikatzeko epaileak esan omen zuen berak ikusitako bideoetan neskak ematen zuela ez ezkoarena eta guzti hori, baina gainera plazerra sentitzen zuela. Galdetu beharko genuke zenolako bideoak eta gauzak ikusten dituen eta ze ulertzen duen gizon honek bortxaketa edo kontsentimentuaren aldetik, eta nik uste dut arazo bat duela, ministroak esan duen bezala. Bai, asko hitz egin dena da eta bere logika dauka, azkenean sok egoeran egon zitekela, ez? Nik uste dut oso emakumeren tokian jarri behar gara, eta momentu horretan bosten artean zer egiten duzu. Urteak eta urteetan esan digute defendatu behar garela, salatu behar dugula, gero zuk salaketa jartzen duzu, eta erruaren fokoa zure gain jartzen da, bortxatu zaituenaren gainean jarri beharrean, ez? Eta begiratze dute kalera joaten zinen, edo lagunekin, mesedez, ni bortxatu naute, mesedez, begiratu zer egin duten tuipa hauek eta utzi nasuneri aldeten moduan nire bizitza berregiten, ez? Bai, eta gainera nire kasuan ez dut ongi ulertzen, abusu bat egon dela baieztatzen baldin bada, beraientzat abusua dela onartzen baldin badute, hori da ezezko bat egon delako egoera horretan neskaren aldetik, ez? Orduan, ez dakit, Nik trikimailu legalak eta definizioak eta horiek ere asko
kontrolatu ez ditugu kontrolatzen, nik uste dut hori jendeak gehiengoak, hori, violentada edo ez dakit erabiltzen dituzten hitz tekniko guzti horiek, igual eskapo egiten zaizkigu, baina nik uste dut jende guztiak argi daukala hori bortxaketa bat izan zela, eta nolabait gauza konpondu behar dira urrengo batean horrelakorik ez gertatzeko, lotxagarria da gertatu dena. Ez da lehenengo aldia, Nagore Laffagek hemen egon nintzen beste batean ere, aipatu genuen, sinistu egin zioten tipoari, hil egin zuen, orduan, ez da nahikoa defendatu, Nagore defendatu zen eta era hil egin zuten, eta hau ez delako defendatu, ez da bortxaketa, orduan, non gaude? Zer egin behar dugu emakumeak? Nik uste dut gauzak aldatu behar direla eta aldatzen ari direla, nik uste dut martxoaren 8ko manifestamena izan zela lehen eta gero bat ezarri zuena, eta nik uste dut emakumeak nazkatuta gaudela, eta ari gara kalera irteten eta mesedez eskatzen, ez da izan bakarrik hitzetan gauzak egiten direnean, ez da, legeak onartu egiten dira, baina gero ez zaie diruz babesten lege horiek aurrera eramateko, eta klaro, oso pelkia alde nago, baina gero ez dute zer egiten hori aurrera eramateko, ez, aurrera eraman behar dira gauzak, eta diruz babestu behar dira, eta presupuestoetan sartu egin behar da, berdintasuna, transversala izan dadin, plan bat, eta transversala esaten dut, kasu honetan judikatura, baina hezkuntzan, osasunean, esparru guztietan egon behar da genero ikuskizun bat eta perspektiba bat. Azkenean, arazo sakona delako, ez? Hau da, gizartearen ikuspuntua aldatu behar da. Bai, emakumeak gara gizartearen 90% ezin da izan, legeak eta gauza guztiak gizonen ikuspegitik ezarriak izana eta beraien ikuspuntutik legeak egitea eta kontutan eduki gabe emakumeek esaten duguna, emakumeek sentitzen duguna eta emakumeek behar duguna. Gainera, aipatu duzu, aurtengo martxoaren 8 mobilizazio erraldoia eman zela. Bai. Eta, orain ere maiatzaren batean feminismoa hor indarrean dago. Bai, nik uste dut emakumeak, hori esan dudan bezala, nazka eginda gaude, gure iritzia eta gure beharrak kontutan ez izateaz, eta hori, toki askotan hitz egiten da, igualda, baina gero ez da barrurago sartzen nolabait esateko, eta nik uste dut garaia dela. Gero hori praktikan ikusten da horrelako gauzak, baina erreakzioa egon da, mobilizazio erraldoiak eman dira hemen. Eta egun berean, dena nola antolatu zen arratsaldean hortzegoen, bai hemen Iruñean, baina baita leku askotan ere. Bai, horregatik esate dizut nik uste dut jendea. Kasu hau ere izan da oso mediatikoa nolabait esateko, eta jendea azarotik ona esperoan geunden, zer izango zen epaiketa horren sententzia. Bai, luzea izan da. Luzea izan da, denbora asko eraman du, nik uste dut ere, egon den erantzun soziala eta kezka soziala medio, baina, klaro, eman duten sententzia izan da guztiz minimoa eta ez nahikoa, gelditu gara denakola, nola da posible gizartea, ez? Eta erantzuna horregatik izan da horren garrantzitsua ere, bai. Bai, zigorra izan da 9 urte eta 900 euro uste dut ordaintzea. Azkenean diruarekin zerbait konpontzen da? Ez dut, neska honi galdeteko bazenio dirurik nahi duen esango lizuke esetz, berak nahi duena dela justizia. Eta hori da jendeak eskatzen duena, justizia. Egin dutena ez da 9 urteko zigor batekin nahiko bezala gelditzen, eta hobintzat hori da jendea eta gizarteak daukagun sentsazioa, ez? Ez da nahikoa. Beste epaiketa batzuetan Altsasuko mutilei toki, ari dira eskatzen 50 urte, ez da izen bat urte, txorkatila apurtu batengatik, ez? Terrorismo bezala, eta hau ez da emakumeen aurkako terrorismoa, guatzen gauzak bere tokian jartzera eta egin den kaltearen ondorioaren arabera zigorra esartzea, ez? Bai, desorek handia da. Desorek, ikaragarria da. Gero aztertu behar delako kasu bakoitza eta guzti hori, baina ez... Eta gizarteari horrelako sententziakin bidaltzen zaien mezua. Hau da, ia doainekoa da emakume bati erasotzea, hau ez da posible. Ezin diozuet, gero emakumeri esan salatzeko, eta esango dizu zertarako, honei bezala gertatzeko, pasatu prozesu bat,
biktimizazio bikoitza bat jaso, nire izena toki guztietan jendea esanez ondo egin dudan, defendatu nahi zen ez dakiz, eta gero horrelako zigor bat esartzeko, ez dit pena merezi. Bai, edo entzuten denean... Guzti hau pasatzea ez dit pena merezi. Eta zuk esaten didazu salatzeko. Bai, edo entzuten denean adibidez Nagore Lafargen kasuan asko esan zela eta zer egiten zuen berarekin pisu horretan. Bueno, bera, joan alda nahi baldin badu. Baina esetz esaten duzun momentuan, esetz da, esetz. Eta zu nahi duzun tokiraino iritsi zaitezke eta nahi duzun momentuan gelditu zaitezke. Eta eskubidea daukazu zure gorputza delako eta zure erabakia delako. Eta bere etxera joatearen horrek ez du esan nahi danarako eskubidea ematen dizunik. Vamos, nik uste dut gure askatasuna eta gure eskubidea badugula. Bai. Kasu honetan, instituzioen partetik, adibidez Nafarroako gobernuak ere bere jarrera adirazi du eta ere sententziaren kontra dago. Bai. Eta, bueno, legitea jarriko dutela ere esan dute, ez daudelako ados, esan dute errespetatu egiten dutela, errespetatu egin behar direlako nolabait justizia eta sententziak, baina ez daudela ados, eta horregatik legitea sartuko dute, edo sartu dute dagoeneko uste dut. Eta zer uste duzu, ze da oso ironikoa, ez ikusten dela hainbeste mobilizazioa gizarteak mugitu egiten dela gauza hauengatik, baina gero praktikan, badira hor 3 pertsona ere aurre ikusten dena badakitenek gauza hauei buruz, justiziari buruz. Bai. Bueno, eta ikusi dugu dena den ere, epaile eta abokatu elkarte ezberdinak nola ere atera diren, batzuk alde, batzuk kontra, hor argitu egin behar dira gauzak. Ez da posible interpretazio baten moduan ustea zer den intimidazioa edo zer ez den, nik uste dut gauzak argitu behar direla eta tamalez beti berandu iristen dira gauza guzti hauek, ez? Badirudi orain beroan egin behar direla gauzak, jendeak esaten du, bueno, eske Nagoreren kasuan lortu ziren gauza batzuk aldatzera, baina orain iristen gara ona eta ikusten dugu ez dela nahikoa izan eta oraindik ere gauzak gehiago aldatu behar direla. Ez da posible horrelako sententzia berriro inoiz ere gertatzerik. Bai, eta gainera, gero ere, ez dakit, San Ferminen irudietan edo emakumeen, egunerokotasunean ere, edo etxetik ateratzen zarenean edo zen gauean, azkenean bildurraia pasatzen duzu, baina hau ikusita gero oraindik... Gehiago, beti gaude azkenean, esatezu, ni kalera ateratzen naiz, gauean ateratzen naiz, kalea eta gaua gureak dira ere, esan genuen bezala manifestapenean, eta nik zergaitik joan behar dut nire etxera, ordu erdiko bide batetik, motxena 5 minutukoa baldin bada, beldurragatik. Ni naiz nire ziurtasunaz bermatu behar duena, eta ez da fokoa jartzen gizonengan. Beraiek dira erasotzaileak. Gu ez dugu ezer egiten, gu etxera goaz, gure lasaitasunean, eta beraiek dira gu erasotzen gaituztenak, ez da posible. Hezkuntza ere gizonentzako, noski. Bai, azkenean, esan duguna, gizarte... Eta eskertu nahi dut ere, gizon asko eta asko batu direla, azken denboran, aldarrikapen guzti hauetara, eta badaude, gizontasun berriak eskatzen dituzten gizonak, eta beharrezkoak dira gizonak ere aldaketa honetarako. Gu gara 150, baina beraiek beste 150 dira, eta hau denen artean egin behar dugu, eta lehen uste dut esan duela, transversala izan behar du, esparru guztietan. Bai, guztiek osatzen dugu gizarte hau azkenean. Bai, eta hori da egin behar duguna ez, elkar bizi eta elkar bizitza hori eta errespetatu, elkar errespetatu. Bai. Nola ze uste duzu, ze nolako norabidea izango du kasua edo? Ikusi beharko dugu, helegiteak noraino iristen diren, eta guk jarraituko dugu borrokan eta aldarrikatu behar duguna. Emakumeak libre izan gaitezen, kalera irten gaitezen beldurrik gabe, eta disfrutatu dezagula danak berdintasunean. Bai. Horrekin geldituko gara. Eta nahi dut ere gogoratu lunes linasen aldetik, astelenero beti bezala 8 Gaztelu plazan biltzen garela, emakumen berdintasuna eta arazo guztien aurka, nolabait aldarrikapen bat egiteko. Bai, azkenean egunero hori birgogoratu behar delako. Bai. Eta ez horrelako gauza gertatzen direnean. Hori da. Mila esker Larraitz. Mila esker zuei. Eta ongi izan. Bai, berdin.